Kamatxo, urte luzez izan da euskarazko irakaslea eta euskarazko materialen egilea, idazlea. Hizkuntzen didaktika eta hezkuntzarako teknologiaren erabilerari buruzko hainbat ikastaro eskaini ditu eta besteak beste, Moodle euskaraz komunitateko kidea ere bada. Azken urteetan, UEU-ko online ikaskuntzarako eredu metodologikoaren eraikuntzan parte hartu du, eta, bueno, gaur horren aurkezpen txiki bat egingo dugu. Berarekin batera, Mikel Iruzkieta, 2004-tik UPV-EHU-ko ikertzailea eta irakaslea, ISA ikerketa taldeko partaidea da, eta Bilboko irakasleen eskolan irakaslea, hizkuntza eta literatura sailean. Horretaz gain, edo hori guztia gutxi balitz, ba, hezkuntza eta ikateak lotzen dituen ezikate graduondokoaren zuzendaria ere bada. Gaurko hitzaldian esan bezala UEU-ren online formakuntzarako eredu metodologikoa salduko digute eta horrekin batera ba, eredu hori ezikate berezko tituloan nola gauzatu den aurkeztuko dute. Eskerrik asko. Eskerrik asko guztioi, ona etortzeatik, parte hartzeatik. Hau oker espaldi manau 11. edizioa da, Mute Euskadi jardunaldien 11. edizioa da, eta ez da, hola, iruditu lezakenaren kontra, ez da bate erresa 11 urtez jarraian nolako jardunaldi batzuk antolatzea, eta lako, Moodle bezalako aplikazio baten inguruan ari garen non bilgune bat izatea, ez da nola nahiko lana, ez? Norri handi batean lehen Rakeleke eskarrak eman ditu, eta nik berriz ere hori indartu nahi nuke, bizkete horri garrantzi eman, nolatan egon den omen jende mordo bat, lanean urtetan, ba, Moodle euskaraz eta Moodle erabiltzen topagune hau sortu, mantendu denporan, eta, bueno, ba, jendea esagutu, eta bueno, batera lan egin ahal izateko, ez? Hori esan da, ba, igual, hasi egingo gara, eta kontako izuet pixkatean zer egingo dugun, ordu bete daukau, igual pixkat gehiago, ez? Ze, aurreatu ingara hobeto. Vale, hori suertea ekido. Ordu pasatxo daukau, eta orduan egingo du, nola ebait, azaldu, ba, 2013an hasitako prozesu bat nola junden garatzen UEU barruan, online metodologiaren inguruan edu sendo bat osatu nahian. Laburteko lana aurkeztuko dugu labur-labur, eta gero horren plasmazioa nola gertau den, lehengo aldiz, eredu horren lehengo aldiz plasmatu da, iraupen luzeko graduondoko batean, ez? Hezkuntza formaleko, irakaskuntza unibertsitarioko, iraupen luzeko zer batean, nola gauzatu den, eta nola egokitu beharra eukidugun eredu didaktiko bat, iraupen laburreko ikastarotan askotan eman dana, baina neurri batean teorikoa alde horretatik ikusita. Orduan, bueno, hori da, pixkat, asmoa, gaurko netarako dakagun asmoa. Mikelek ero helduko dio, batez ere, ezikate graduondokoaren martxari, zer gertago den, nola gertago den, zer egin dugun ondo eta zer ez dugun egin. Gutzi nahi genuke tartea bukaeran, zuen galde erantzunak ez, porque guk ez dakagu erantzunik, galderarik egiten baduzue guk ez dakagu erantzunik. Baina zuen komentarioa, zuen hausnarketa, zuen gogoetak pixat planteatzeko. Zaitzeko gara, askar egiten, eta zango ditugunak, bilduta ditugu ja testo batean, eta nik uste laster, hor, pixkat patxada ondiagoz, planteatzen dira esango ditugunak, azaltzen dira hobeto, eta hori nik uste dut datorren lasterako, izango dela denon esku, ez? Horrekin batera, UEU-ren eredu metodologikoa ere, laster izango da publiko jende guztiaren zat, eta sortu ditugun tresnak ere, denon denon esku izango dira. Dira, hasiko gara, ondo badelitzo zuen. Anek ere esan du, Udako Euskal Unibertsitatearen lan ildo nagusia Euskal Unibertsitatea sortze bidean aritzea izan da, 44-45 urte hauetan, hori izan da bere
bere lan esparru nagusia, beste lan esparru asko ere ikutu ditu eta lan egin du, baina ikuspunto ideologiko batetik bi estatu eta hiru administrazioetan banatuta dagoen eta bizi den herri hau gure ustez, gure ikuspuntutik herri honek merezi du Euskal Unibertsitatea guztiontzat, hainbat ezaugarri dituena. Egonda urte hauetan Euskal Unibertsitatea sortzei bidean egin diren ekimen guztietan, batzuetan aitzindari eta lidergo hartuta eta beste batzuetan laguntzaile, baina guztietan egonda. Claro, zer gertatu da, urte hauetan egoera, gure gizartean egoera zeharo aldatu dela, ingurune digital batean bizi gara. Bizi gara, holako egoera oso bestelako egoera bat, oin urte batzuen aldean, ez? Eta izari teknologikoa izango ez duen egitura unibertsitariorik ez dago, ezin da aurreikusi, ezin dugu pentsatu, inongo zentro unibertsitariorik sor litekeela inola ere inguru digital berri hontan espaldin badago sartua, murgildua eta hortan espaldin bada bizi, ez? Orrun ingurune digitalak eramaten gaitu bestelako ikasaro motak eskaintzera, online unitate batez hitz egiteko modua ematen digu, presentzialare hor da, baina presentzialidadian ari da gertatzen, bueno, e-learning esaten dugunean, e-learning balda aurrez aurre gertatzen den ikaskuntzarik learning estenik gaur egun. Posible ote da gaur egun elektronikoa izango ez den ikaskuntzarik, naiz eta aurrez aurre egon. Orrun pixat tesitura horretan, testu inguru horretan, guk planteatu gendun, 2013an modelo bat egiten hastea, lan hortan hastea, baina ez errepikatzeko hezkuntza praktika zaharkituen bertsio digital bat egitea. Hori da, pixkat, gure ikuspuntutik, kosta lain kosta ebitatu eta ekidin barreko alderdi bat. Osea, ez dugu PDF gehiago nahi gure ikasgela virtualetan. Ez dugu nahi ikasgela virtualetik atara ezina izatea. Ez dugu nahi ikasgela virtual bat mugatua eta ez nahi dugu, bueno, egoera berriarekin batera, gizarte honetan gertatzen ari dena, zekau, dan aldatu da, baina eskola ez da aldatu, eskola sistema den aldetik, ez da, ia aldatu, duela urtetako egoeraren aurrean gaude. Orduan, postu potentea egin dugu, Euskal Unibertsitatea bain, baina, praktika zaharkituen bertsio digitala izango ez duen, unibertsitate baten alde. Eta horregatik, oinarri psikopedagogiko sendoak behar ditu. Eta horrez gain, datuak, datuen konputazioa, prozesamendua, eta hori dana hor daukagu. Horretarako, esan bezala, 2013an, hobekuntza egitasmo bati eman genion hasiera, ikusi gendulako, esan bezala, eredu pedagogikori eraiki beharra zegoela. Eta ereduaren ikuspuntutik, guk ezkendu nahi izan sekula, eredua izatea testu bat, testu itxi bat, testu amaitu bat, eta jazta ez, apalean gorde, eta guk beti ere planteatu izan duguna da, egitea prozesu bat, berkuntza prozesu bat. Eza, eredu baten aitzakian, etengabe, behin da berriz egoerari erreparatuta, eta planifikatuz, eta ebaluatuz, eta eginez, eta horretatik, sortzen den berrikuntza prozesu bati hasiera ematea. Horretarako, zer egin genuen, hainbat tresna sortu genituen. Eta bata, lehenko tresna importantea izan da, izan zen eredu pedagogikoa, online ikaskuntzarako eredu pedagogikoa. Lehen berzioa, 2014koa izan zen, barne txosten bat izan zen, eta oingo ekainean, ikarren berzioa egin dugu, desenteko aldaketa jaso dituena, eta hau publiko ingo da, emetik gutxira. Hiru urteko iraupena izango du, eta 2017-2020 tarte hortan emango izkigu berrikuntza prozesu horretan aritu alizateko gako teorikoak emango izkigu. Baina beti ere etengabeko berrikusketan egongo diren gakoak. Eta 2020-ko ebaluazio momentua llegatzen denean berrikusi beharko duguna. Bigarren tresna, sortu dugun bigarren tresna da online ikastaroen ebaluazioako matrizea.
evaluazioa rubrika bat bada, sortu genduna bere momentuan, hemen lan handia egin gendun, ba, guk nahi gendulako batez ere datu errealak izan, oda, zer egiten ari garen klasean, zer lortzen ari garen, gure planteamendu teoriko horiek, ereduan jasotako planteamendu horiek, nolatan ari garen gauzatzen, nolatan ari garen, zer ari garen lortzen. Eta arun horretarako sortu gendun, evaluaziorako matrizea, bainbesten hartzean, eta urtero-urtero aplikatu egiten diegu emandako ikastaro guztiei. Iraupen laburreko zein luzeko ikastaro guztiei. Horrekin lortzen dugu argazki bat ataratzea. Eta ez aprobau suspendido terminotan. Baizik, zer den benetan guk egiten ari garen, gehu egiten ari garen, ez? Aulesiak atzemate aldera, batez ere. Eta aulesi horiek, bueno, ba, konponbidean edo betze bidean jarritzeko asmo zerarekin. Urtero berrikusten da tresna bera, ze tresnaren balio garri, tresnak neurtu behar du, neurtzen dula esaten duna. Zea da, orduan, tresna bera ere aztertu inbarrakagu urtero, eta tresnaren bitartez lortutako emaitzekin, irakaslearen gira ere berrikusiko dugu. Irakaslearen gira bada, ikastaro bat hasi, ikastaro baten diseinuan hasi, eta ikastaro amaitu arteko prozedura didaktiko guztiak biltzen dituen dokumentua. Dokumentu potoloa da, hau ere, eta nolare bait irakasleen prestakuntzaren gaiarekin erlazioan dago, zen, bueno, UEUk azkenengo urte hauetan, ikaragarrizko ikastaro katalogo luzea sortu du, eta kasu gehienetan, irakasle, ikastaro horiek eman dituzten irakasleen kasuan, UEUn prestatu ditugu. Eta horretik, esperientzia handia zuten irakaskuntzan, esperientzia handia zuten eta ezagutza handia euren ezagutza arloan, ikarlariak ere bai baziren asko, baina online ikastaro bat irudikatzeko ere arazo asko. Eta irudikatzekotan, PDF-ez renda luzeak irudikatzen zituzten. Orduan, irakaslearen gidaren gakoetako bat, edo funtzio gakoetako bat izan da, bueno, ba, UEUko teknikariek irakasleekin lantzea, eta ematea, bueno, hasieratik eta bukara arteko prozesu hortan, eman jarraitu beharreko pausu guztiak, pixkat, esplizito jartzea, eta irakaslearen autonomia ukatu gabe ere, euskarri potentea sortzea. Hau ere urtero berrikusten da, eta batez ere tresna bera hobetzeko. Eta hori dakagu, irakaslearen gida bigarren bertzua egin dugu horien ekainan, baina ikaslearen gida lehengo bertzua egin dugu aurten. Eta ikaslearen gida da, normalean zentro askotan, egoera askotan, ba, egin behar delakoan egiten den gauza bat. Ikasleari gida bat eman behar zaio, eta egin egiten da. Guk ez du horrela ikusten kontu hau. Guk ikusten du, bueno, gida dela tresna bat, ikaslei begietara begiratu, eta zan, bera. Guk, emango izu goren, ikas prozesua, ikas ibilbide estandar bat, diseinatu dugu geuk. Baina bintzu retxan da, zeuk ikasiko duzu, eta zeuk ikas ibilbide estandar hori, zeure nahi, behar, gogo, hor, joitara, egokitu behar duzu, zeu zara ikasi behar duna, zu zara erabakiak hartu behar dituna, eta estandarizazio hortatik aldendu eta personalizazioa ailegatu. Ikasleen autonomia eta ikasteko estrategien mesedean, planifikazioa, evaluazioa, eta hori denak bilduz. Nolabait esateko da, kompromiso aitorpen bat. Bale, guk hau egingo dugu. Osake, eta gero, bada modu bat, irakasleen gana jo, eta zan, behira enkasle hauek, nola datozen. Osa, keabi, zen finean dago hemen, arazoa dakau hemen, zinda berrikuntzarako gakoa, zinda berrikuntzarako palanka. Irakaslea da, irakasleen prestakuntzarako ikastaroak dira berrikuntzarako palanka, edo ikasleak dira, edo ikasleak, irakasleak eta erakundeak. Argi dago, argi honetan, milioiak gastatu ditugula, bueno, ez dakigu zenbat milioi irakasleen prestakuntzarako ikastarotan. Eta eskola aldatu da gastatutakoaren tamainan. Bueno, orrun aurrago hemen dago kontu bat, ez da orain baina bueno, gero igual pasiotan baten batek interesa dauka eta taitzen dezakegu hontaz. Ikasleen gida berria da urten eta balioa izan bezala berrikuntza horri eragitea da.
ez? Eta ikasleari ematea, bueno, zu zara. Eta zuk egin behar duzu, eta zeuk heldu behar diozu, bani, gure laguntzarekin. Eta irakasleak presionatzeko modu bat, baita. Beira ikasleak nola datozen, eh? Eta irakasleak gero gure laguntza izango horretarako irakaslearen gidaren bitartez. Orduan, claro, honekin zer hartatzen da, ereduak derrigor malgua izan behar duela. Bale? Ez dugu fundamentalismorik behar. Ez du... ez dago. Eredua egokitu egin behar da. Irakasle bakoitzak gero, ba, bere garapen profesionalaren punto jakin batean dago. Eta hori respetatu behar da. Eta hori hola da. Ez? Orduan, oso, maia, aurreatuan badago, ba, guk irakasle horri utzi egin behar dugu, bere egiten. Eta aldo horretik, malgua, oza, ezin du eredu honek, inola ere, kutsu hola murriztatza jedik izan. Ezin du izan. Ezan behar da, dakienari edo egiten ohitua dagoenari laga, eta besteari lagundu. Hori da pixkat planteamendua, eta arun irakasleen prestakuntza hor, bueno, ba, aipatu ditu zer batzuk, eta funtsezkoa da, baina, en fin, gabeziak ere baditu. Zen gaur egun, karo, modernitate likidoan bizi gara, ez? Ba, moanen arabera, modernitate likidoan nun dena iesean doan, non dena aldatzen den berela, nun ezer ezten finkoa, nun gizarte likidoa izan da, eskuntza solidoa den, non pentsatzen dugun oindik ere ezagutza zerean eskuntza sistemaren barruan dagoen, eta badago, baina kanpoan ere bai. Eta horrek ekarri du, ba, ikasteko prozesuak eta irakasteko prozesuak birpentsatu beharra. Batzuk aldatu dira, beste batzuk ez. Baina kontua da, bueno, bain suspertzen ari dela, molde askotako metodologiak, suspertzen ari dira, molde askotako ikuspuntuak, hibridoak, oso zea, horreakoiak, oso sarkituak, baina kutsu berri teknologikoarekin, ez dut izenik emango, gero pribatuan. Baina, dakau oso egoera, bueno, irakasle baten ikuspuntutik estresantea. Estresantea. Eroso, bat ere erosoa ez dana. Eta horri erantzun beharra dago. Horregatik, uberen ikuspuntutik, Unibertsitate Mailako online ikaskuntzaren eredua plantatzeko momentuan, argiki behar dugu, lehenik eta behin, ze eskuntza motaz ari garen. Eskuntza formala, esformala, informala, banaketa klasikoa gora bera, UEU-ren lan esparrua da, EHU-rekin eta lanean, aspalditik, bueno, gradu ondoko mailako ikasketak burutzea, oda, eskuntza formala, baina baita irakasleen prestakuntzaren alorrean lan asko eta asko egindakoa da. Prestakuntza esformala da, eskuntza esformala da, baina ikuspuntu, testunguaren ikuspuntutik ere, akreditazioak badaude hor, hasiera amaiera datak, irakasle, matrikula zera, eta alde hortatik formala dira. Orduan, gure eredua, eredu horri dagokio. Eta eginkizun geratzen zaigu, UEU-ren ikuspuntutik nola heldu behar zaion, ba, ikaskuntza informal horri. Jenteak ikasaka ikasten duenean eta nahi duenean ba, bere garapen profesional horri eragin, nolatan egiten duen, ez? Eta orduan UEUk horri nola erantzun behar dion? Nola lagundu behar dion euskal profesionalari bere bide hori egiten, bere garapen profesional hori egiten? Askotan, irakasleen prestakuntza esaten da, niri ikaso bat eman diezaratela. Hori esaten da. Eta horren kontra jo egin beharra dago. Puntua da, ni profesionalki non nagoen. Eta nola llegatu nahi dudan. Eta nundik natorren. Eta orduan gure ikuspuntutik da, UEUk horri nola eragin aldion. Eta pixat horretan aurrera egiteko, base estrategia garatu behar dituen. Pertsonengan zentratua dago, ez bairik gabe, balioetan, baloretan ez dut esan nahi nuela, baloretan oinarritzen da, ikaskuntza autonoma eta esanguratua bultzatu nahi du, eta realitatea da oinarria. Realitate aldakor ieskor bat, baina realitatea, gure realitatea, Euskal Herriko realitatea, testuingurari lotua. E-learning 2.0-en barruan kokatzen da, niri personalmente ez da gustatzen e-learning 2.0 kontu hau, baina, bueno, badirudi esan egin behar dela, ez? E-learning 1.0 izan basan, eta kontu haiek, badirudioren, en fin, baina, bueno, hemen
finean dago Vygotskyren planteamenduak ikaskuntza ikasprozesu ez, ez? O sea, nolatan ikasten dugun elkarrekin, nolatan ikasten dugun ikasten dugun elkarri, nolatan, ez? Eta planteamendu horiek dira Europa no soberando ezagutu ziren, baina Europako mendebaldea, baina bigarren gerra mundaren aurrekoak dira, ez? Vygotskyren lanak. Orain orain komunikazioa dela importantea ilerni kontestu inguruetan, ba jakina, ez? Dira, ilerni 2.0, gusto a gusto. Eta, claro, horrek zer dakar? Ba, modernitate likido horretan informazioak, datuak, ba, garrantzia galdu duela. Hainbeste dakau, hain eskuragarri ditugu datu eta informazioak, zer egiten du informazioarekin, gari baten esaten, zen informazioa dakanak, arritxek daka boterea. Dago gezurra izan da beti, gezurra izan da, faltsua. Informazioa daukanak, ez palimak informazioa erabiltzen ez dakoa, ezer. Ez dakoa, ezer. Osa, eta ezagutz, datuak eta informazioak ez dira berez ezagutza bihurtzen. Hori badakigu. Orduan bihurtzen dira, bueno, ba, gaitasunetan oinarritzen bagara, eta gaitasunen garapenean oinarritzen bagara. Ikaskuntzan ere du sozioerak itzaile batetik. Horretako ikasen autonomia eta gatazak kognitiboa sortzea ezinbesteko bueno, aribideak izango dira, lankidetzen eta karrera ginean. Txemoz, emozionatzen nahi naiz, zuek ikusi. Ados? Ados. Gero itxe ingo dugu, egun osoa daukago hitz egiteko, eh? Model mutetan beti, nik pentsat, beti ikasi du gehiago pasilluan, zerean baino. Komunikazio hitzaldi zer batean, bale, gero harra bat ebala tipo hori, arer ikasteko pixeat, arekin diskutitzeko pixeat. Lankidetzen eta karrera ginean. Ikuspuntu metodologikotik, evidentemente, informazio formatiboak behar du lehentasuna izan, eta belaibide teknologikoen alorrean, gure eredua Moodle plataforma baten gainean oinarritzen da, ikasgela virtual baten gainean oinarritzen da, baina horrek ez du esan nahi, aparte, bestelako tresna guztiak erabili behar ez dienik, kontrakoa bizik. Ez, pixkat, Iñakiaren azako indela urteatzuk, Josik eratu zion bideo baten. Komentatzen zuen Iñakik, Mondragon Unibertsitatean neurek Moodle erabiltzen zutela kanpamento base bezala. Bueno, guk ideia horrekin bat egiten du. Moodle guretza da kanpamento base, nagusia. Hor gaude, hor ditugu ikasleak, hor gaude irakasleok, hor gaude eubeko teknikariok, hor dago Euskarri mordoa, alderdi metodologikotik zeti jarraitu behar zaion, programazioa daude, ikasmaterialak daude, oeak eta logiteko tokiak, eta hor guztua gaude, baina bizitza ez da hori, ez da kanpamentu hori, bizitza kanpuan dago. Eta kanpora tera behar da, eta tera behar da, blog, portfolio, Twitter, sare sozial bestelako, tresna guztiekin. Burua galdu gabe, ze teknologiak generalean, teknologiak itxutu egiten gaitu. Bueno, terriblemente itxutzen gaitu. Osea, eta irakasleen kasuan, esan nahi dut, irakasleen prestakuntzan ez da, eta ditu zaten, holako ikastarok ematen irakasleen zat, baina, darrepente, tontatu egiten gara. Eta liluratu egiten gara. Oso jende inteligentea, oso pertsona inteligenteak eta eskarmentu handikoak izan da ere, askotan gertatzen da fenomeno, hori presentau zer bat, tresna teknologiko bat, eta, baina, orduan, bueno, pixat, ez burua galdu gabe, eta Moodle oinarri dugula, guk hortik kanpora irten nahi dugu. Hortik kanpo dagoelako bizitza. Eta hori horrela, ueuk ez du eredu metodologiko jakin baten alde egiten. Ueuk egiten du alde, ba, olako horreko baldintza horiek eman alizateko, gertatu alizateko, sor daiteken edo zein testu ingururen alde. Berdin zaigu batekoa izan edo bestekoa. Edo zeren alde egiten du baldin eta baldintza horiek betetzen baditu. Metodologikoki orain oso, bueno, moda, ez da egin moda den edo bintzat, oso zea da, ba, bueno, ba, guk visual zinkin, eta visual zinkin guai. Ba, gu ez, gu... Bueno, bale, konforme. Ez dakau bat ere problemarik. Baina askotan horrek sortzen du murriztu. Osea, gure begira da, murriztu egiten du. Murriztu egiten du. Eta hori ez da onargarria. Zenbat eta ondiago izan erakunde bat, orduan eta arazo gehiago, soka horri tiratu ez tiratu erabakitzeko momentuan.
baina printzipioz gure planteamendua hori litzateke. Amaitukot, ez dakit denporaz. No, baina, eske. Vale. Ez du metodologia jakin baten alde egiten, baina bai, eskaini nahi du, egitura didaktiko minimo bat gure irakaslei. Nahi den moduan, gero planteatzeko, nahi den moduan aldatzeko, nahi den moduan aberazteko, goitik. Goitik. Malgutasunak malgutasun, betik ez. Betik minimo batzu bete behar ditugu. Orduan, hemen ere badago beste eztabaida gaur egun, proiektu bidezko ikaskuntza eta kontu hauetan, pentsatzen entzungo zenuten, ze diskusioa non dagoen, ze puntutan dagoen, ba, IBEX 35 indizeko enpresei galdetuzkero, ze hezkuntza modelo nahiko luketen euren enpresen tekinei zea egiteko, ba, asko gaude konbentzu dute, enpresa horiek esango luketela, proiektu bidezko ikaskuntza, horrekin gu forratu ingo gara. Biali, umeak, gure neska mutil gazteak biali eskoletara, eta ikas dezatela gauzak egiten. Gauzak egiten, eta proiektuak burutzen, gero gure enpresetan, proiektuak burutu behar baditu, ba, zeo be. Horret dago, ez da behira ideologiko bat, nik arreta handi zaitzen dudana, borge jartzen gaitu, horako ez, pixkat, hori zensatua, ez, bada, ez, ez du ematen zensatua. Claro, alde batetik esan du, ba, informazioak ez dula, datuak ez dutela gaur egun garrantzian direk, gauzak egiten ikastea dela importantea, ez gaitasunen oinarritzea dela kontua, horretan oinarrituz gero, gure ikasle gauzak egin barritu uste, gauzak egin barritu uste, deitu arazuen ebazpena, deitu proiektuak, deitu erronkak, deitu, nahi duzuen moduan deituta ere, guk azken produktua deitu diogu, ba, pisatortan gaude, ez, orduan, ez da egitik, ondo esplikatu nahi zen. Arazo hori gora bera, edo ez tabi da hori gora bera, guk uste du, gure ikaslei, ikasaro hasi horretik, erronka arazo problema bat presentau behar diogula, eta zen produktu bat burutzera bidatu behar ditugula, geroko gure ikas jardura guztiak edo gehienak. Guztiak edo gehienak. Eta horretarako lanketa ziklo bat planteatu behar dela. Derrigorazi behar duna norren autoebolazio prozesutik, emango diena bide planifikatzeko hortik aurrera zein goduten, eta gerora ere, ebaluatu alizateko, behin amaituta, ebaluatu alizateko, hortatik zer lortuten eta zer ez, eta zer duten eginkizun urrengo baterako. Hemen oso hurbil egongo gehiateke pisate ikase maitza, resultados de aprendizaje hortatik, ez? Eta gero, Mikelek hitz egingo digu hortaz, baina, bueno, ba, Boloniako prozesuaren ondorioz, baikaz gai universitarioak, baikaz emaitzen arabera definitzera behartuta daude, baina hori egiten ari da, pues como, que hay que hacerlo? Pues egingo dugu. Baina benetan, ikaz emaitzek presentatzen diruten potenzialidadia ez gaude baliatzen. Ari gara helburu normalekin, irakaslearen ikuspuntutik planteatzen eta diseinatzen eta formulatzen diren helburuekin, ari gara. Inkluso erakundearen helburuak nazten dira irakaslearen arekin, baina ikaslearen helburuak ez dira inoiz agertzen. Ez oso kuriosua da, prest gara zer hortan, lehengo garatu, oso kuriosua da euren ikastaro definizioak. Ze prest gara erakundearen helburuak agertzen dira programetan. Jodete, patron. Hori santurtzen asko esaten da, jodete, patron. Barkatu, eta santurtzear batek esaten du. Osa, erakundeak, txateke guk, guk, lortu nahi ditun helburuak, hori ematen du nean, lortu nahi ditun helburuak, jartzen ditu ikasoren programazioan. Horren dago hor, kriston nazmendua, posible asko ikase maitzen bidezko planteamendu sendo batekin, konpondu ez, baina bai behintzat, zer bidean jarlitekena. Eta ikase maitzak baldin badira, gaitasunen garapenerako tresna eta euskarri, horiek eraberean dira autoebaluazioa egiteko momentuan, baguk balia ditzakegun formulazioak. Azken batean, ikase maitza dalako, ikastaro bat, ikasketa prozesu bat, arrakasta zamaituta, ikasleak zertarako gai izan behar duen, esaten duen formulazioa. Zer egiteko gai den, esaten duen, adierazten duen,
formulazioa litzateke ikasen maitza bat, azken batean, autoebaluaziorako propio datorrena. Gai naiz, kandun boldean, planteuta bagar litekena. Lanketa bat egon behar da, baina praktikarekin lotua, eta aldela, bueno, ba informazioa jaso, gogoratu, Bloomen taxonomian azaltzen diren pentsamentuen maila horiek ez naiz hortan hasiko ezta orain, baina bueno, horiek pixka kontuan hartzen dituna, eta batez ere taldelanari esker burutzen eta gauzatzen eta mamitzen eta sustraitzen dena. Taldelan hemen funtsezkoa da. Bakarkakoa ere bai, baina Hilarren 2.0 eta Vygotskiren teoriek hoiz esaten diute, ez? Horren ostean, derrigor, zorri behar da, usunarketa norberena, usunarketa irakaslearena, edo usunarketa taldearena. Eta sintesirako tarteare izan behar da. Sintesia, ikasitakoari buruz, edo ikasteko norberak erabilitako prozesuari buruz. Eta horretarako derrigor behar ditu evidentziak eta horien zabalkundea. Eta urin ikuskuntutik, zabalkunde publikoa. Garen herrian, garela, eta bueno, ba, jende aurrean, gure unibertsitate bat bagara, izan nahi dugu behintzat, eta guk herritarrei, gainako profesionalei, zor diagu gure lana, norri batean, ez? Eta run, bai, ikasi izanaren evidentzia jasotzeko modua bilatu, baina horren zabalkundea, eta horren defentsa, eta horren eztabaidare planteatuz. Bueno, eta bukaerako, eroduan prinzipioak, igual lontan, zildo ingo naiz. Nahiko abut desagradablea daukadala bakit. Prinzipioak badira, prinzipio horietako bat bada ikasten duen unibertsitatea izan nahi dugula. Ez irakasten duen unibertsitatea bakarrik. Batez ere ikasten duen unibertsitatea, ikertzen duen unibertsitatea, baina ikasteko moduan, edo ikasten laguntzen duen unibertsitatea ere bai. Eta, ba, hau errepika da, hau pasako dugu, ez? Mikel? Bai. Mikel, ja pixka dago zera, itzei nahi du lako, berak, eh? Bueno, hasiko gara. Bueno, Abelek apur bat, ez da itze, altu ibadau edo, Abelek apur bat erakutsi dozkune da, edo erakutsi diguna da, ez urdura, ez da? Eta orain, ba, niri tokatzea eta apur bat janztea. Ezur horre, oiei jantzi bat edo emotea. Eta, karo, ze jantzi erabaki behar da, zer erakutsi zuei edo ze jantzi mota ipini. Bueno, aber, asmatzen dugun, ba, ikustea pixka bat aurtongo edizioan, egitura guzti hau, ba, nola jantzi dugun edo nola egin dugun. Bueno, aurten bigarren edizioa da, posiga biltza, ikasleak izatea ez da erresa, eta bueno, aurreko urtean 14 ikasle izan genituen, irakasle pilo bat gaude, eta aurten 13 baditugu. Eta bueno, gradundokoa, Abelek esan duen gradundoko edo aipatu dituen metodologia guztiak eta gradundoko honetan, izenburu hau daukan gradundokoan, praktikan jarri ditugu nola ala. IKT-ak eta kompetentzia digitalak eskuntzan, etengabeko formakuntzan eta izkuntzen irakaskuntzan. Bueno, eta apur bat, Abelek esan dagoena errepikatuko, ez dakit garrantzitsua dan, baina behintzat, bai bada, metodologia hau askotan aplikatu dana, beste formato batean edo beste ingurune batean aplikatzen dela. Hau da, iraupen luzea duen eskuntza testu inguruko, nolabaiteko ikaskuntza, irakaskuntza arloan, lehengoz, eta online gehiena. Ez da guztia online, baina online gehiena. Helburua da, apur bat, eskuntzan, nolabait, teknologiak nola eragin duen, eta zer aldaketa ekarri dugun, apur bat horri buruz hitz egitea. Nola baita abantailak, ze abantaila dituen eta ze arrisku dituen ikustea. Horretaz hitz egitea, eta batez ere euskaraz. Eta ez dakit, bakoitza baitu bere mamuak, eta hau da behar badan nire mamuak, ni saiatu naiz arlo honetaz hitz egiten ikasten, eta aukera handirik ez dut eduki. Edo, naiz da
testu inguru elebidunan bizi, ba, beti egin behar izan dugu berderaz, euskeraz erderaz, eta, bueno, kostatzen da. Ordan, garrantzitsua da nire ustez, hau azpimarratzea euskaraz dala, Euskal Herrian dala, zergatik, ze hiztun komunitate bakoitzak eta kultura bakoitzak eta jendarte bakoitzak baitu bere arazoak. Eta gure arazoei buruz ez badu hitz egiten, eta gure beharrak, behar izan zehatz batzuk, ez hori buruz ez badu hitz egiten, ez du beste inork egingo, guk ez badu egiten. Orduan, apur bat, bueno, nolako irakaskuntza behar da, eta nolako online irakaskuntza behar da. Nolako irakaskuntza behar da, zertan oinarrituta, ze tresneria behar ditugun, ze euskarak behar dituen tresnak, ez dizkigute inglesek emango, ez auzo hizkuntzetakoak emango. Oso ezberdina dira euskarak behar dituen tresnak. Orduan, hoiek, tresna hoiek eta kompetentzia hoiek, pues, nolakoak behar ditugu Euskal Herrian, horri buruz hitz egin, ze behar izan duzuen, guk ikerkuntzan ere tresna batzuk garatzen ditugu, baina askotan gure munduan oso sartuak egoten gara, eta askotan ez dira baliagarriak izaten, ba, hezkuntzan tresna hoiek zabaltzeko edo tresna hoiek erabiltzeko. Orduan, nolabait mundu ezberdinatako jendea nolabait batu, gradondoko batean, eta promesa bat egin, ez? Elkar lana, eta elkar lan horretan, etekin batzuk ateratzeko. Eta hori, batez ere, kontuan izan da, hezkuntza formala, eta hezkuntza ez formala, edo etengabeko hezkuntza. Nola bildu, bi gauza horiek ez, lehen abelek aipatu dituenak. Eta noski, hizkuntzen irakaskuntza ere bai, gure herrian oso importantea dana. Oso dinamika edo mugimendu baten gaude, gure herritarre, gure egoera ez da, beste herrietan den egoera berdina, asko irakatzi behar dugu, eta dauzkagun problemari aurre egin behar dugu. Orduan, badaude olako ardatzak, ez? Hizkuntzen irakaskuntza, zelan komunikatu, baina irakatzi hizkuntza, eta hizkuntza formala eta ez formala. Pertsonetan oinarritu, baina jendartean ere bai, pertsona eta taldea. Eta guztion arazoak nola konpondu beti ere kanpoko erreferentzia galdu gabe. Beste komunitate batzutan zer egiten duten, horiek metodologia horiek aprobetsatu, ekarri gurera, moldatu, egin, eta behar bada gauza batzutan arrakasta badugu beste irakutzi. Beste gure prozesu berdinean edo gure egoera berdinean dauden beste komunitate hizkuntza batzuei guk egiten duguna erakutzi, eta lagundu horretan. Beraz, nolabait, ez dakit, jakintza eraiki behar da, ez dakit, gehiagin izatea ez ote den, baina, jakintza eraiki behar dugu, molde berri honetan. Hezkuntza formalean, hezkuntza formalean, teknologiak erabiliz, aurrez aurrekoan, guzti nahasmen guzti horretan, ez da? Zertarako, baditugun oztopoak ekiditeko. Esate baterako, dispertsatua gauden, ez herri ezberdinetan bizigarelako, baizik eta mundu ikas edo ikerkuntza mundu ezberdinetan bizigaren horiek nolabait elkartzeko, teknologiak eta gradondokonek emango digu bidea. Eta gero, batez ere, hezkuntzak gero eta gehiago eskatzen duen materialak moldatzeko, ekartzeko behar izan zehatz batzuetara. Gero eta behar izan berezi gehiago ditugu, edo behintzat eskerrak behar izan batzuei gehiago begiratzen diogu eta gehiago hartzen ditugu kontutan, eta horiek nola moldatu egitezken, eta tresna horiek, metodologia horiek, nola ekarri behar izan edo behar izan zehatz bat duten entzat. Bueno, esan dudana, eta abelek esan duena, ikertzen duen komunitate bat nahi dugu, euskaraz ikertzen duen komunitate bat, eta behar ditugun korpusak, behar ditugun tresnak, horiek zeintzu dira, zer behar dugu? Ez dakigu. Ez? Horiek apur bat, ekartzeko probaleku bat izan daiteke, eta promesa bat ere bai, behar bada, ikasleak eta implikatzen badira edo ikasleak eta irakasleak elkarlanean hasten bagara, behar bada tresna batzu molda daitezke eta implementatu daitezke. Ja, iazko edizioan, tresna txiki batzuk,
moldatu dira eta baliagarriak izan dira eta horietako batzuk erakutsiko dizkizuet, ze hemen daude ikasle batzuk, justo gainea, eta beste irakasle batzuk ere, orduan beraiek ere izango dute zeresana. Dena ordea ez da polita eta zer erakutsi zuei, gauza batzuk erakutsiko dizkizue, arazo batzuk erakutsiko dizkizuegu, uste dugunak, eztabaidan, ekarpena zuek egin diezagu, osea, egin diguzuelako eta guk ere, hortik ikas dezakegulako. Gainera, teknologiak arrisku berri batzuk ekarri dituzte, lan egiteko modu berri batenez, abantaila batzuk badaude eta arrisku horiek ere badaude. Ordan horietaz ere hitz egin behar dugu. Eta arrisku eta eraso berri horiek teknologia gaizki erabilita edo ondo erabilita, baina gehiegi erabilita daudenak, horiek nola saihestu, gertatzen direnean zelako eskuhartzeak egin, batez ere hezkuntza munduan gaztetxoenekin nola ibili, eta nola prestatu irakasleak eta komunitatea. Arlo formalean eta esformalean dabiltzan gurasoak ere bai, eta horientzako behar bada tresna batzuk eman. Graduondoko honetan, edo graduondoko hau, bai UPV EHUren printzipio edo helburu batzukaz diseinatuta dago, eta UEUren beste helburu batzukaz. Aipatu ditudana dira, eta ez dut hola berriro ez dituta aipatuko. Graduondoko printzipioi ez gain, ezaguarri nagusiak dira, eta importanteena da, diskurso honetan edo hitzaldi honetan esaten duan moduan, mundu ezberdinetako jendea nolabait elkartzea. Orduan ez ditugu bakarrik graduatu berri direnak ikasletzat hartu nahi, baizik eta mundu profesionalean ari garenon parte hartzea ikasle moduan edo irakasle moduan bilatzen dugu. Orduan nolabait jende irakasle edo ikasle ezberdinak egotea hobetziko dugu eta sarrera emango diogu ikasle mota horiei. 30 kredituko irakasen kargua dauka, graduondoko honek, eta 5 irakasgaitan banatzen da, eta proiektu bat egin behar dute ikasleek. Nolabait, irakasgai horiek dira lehengoa eta azkena orokorrenak, eta erdian dagoen horiek espezifikoagoak. Orokorrenak izaterako, gero azalduko dut zabalago, apurtzoa zabalago, baina lehengoan, nolabait, ezer espadakizu edo ezer espadakigu lehengo moduluan irakusten da zer dan online pedagogia edo teknologia, abelek aipatu duena pixka bat praktikan jartzen da eta hori egiten da, eta gero azkenengo moduluan orokor beste modulu hortan, ez da bai da dago jendartean online irakaskuntzak ze aukera da ekarri al duen eta ze arazo dituen. Hor da nola bait, hasieran erakusten dugu eta gero eztabaidatzen dugu horrek ze inplikazio ditu. Eta gero badaude modulo zehatz batzuk, lehenengoan hezkuntza formala erakusten da, eta gero zehazki hezkuntza formaleko etapa ezberdinetan zer irakasten den eta nola ardazten diren kompetentzia digitalak ikuste ditugu, etengabeko formakuntzan eta teknologian baita ere hor sartzen gara, enpresa, unibertsitatea sartzen ditugu hor, eta kompetentziak eta zer diren eta horiek eztabaidatzen ditugu, eta laugarren irakasgaian hizkuntzen irakaskuntzari tartea egiten diogu. Eta gero proiektu bat egin behar dute ikasleek alba da bereiek aukeratzen dutena, edo bestela guk batzuk proposatzen ditugu. Oinarrietan zer esan apur bat olan zehatzago esateko, irakaskuntza virtualaren oinarriak zeintzu diren erakusten ditugu, eta graduondoko antrebatzeko asmoa dago. Norbaitek arazoa balu, eta batez ere ez arazoa balu bakarrik, baizik eta ikaskuntza individuala eta ikaskuntza kolektiboa zer den hortzeazten gara praktikan. Eta azten dira ja elkar ezagutzen ikasleak eta elkar lanean. Eta horri ematen diogu gainera ikasle perfil eta motagatik, ematen diogu nolabait berdinen arteko ebaluazioari garrantzia. Bigarren ikasgaian irakasten, edo zertaz hitz egiten dugun, batez ere esan dudana,
dualtasun pedagogikoa, ez dela bakarrik teknologia garrantzitsuena, baizik eta pedagogia importante dela, eta bien arteko elkar lotura hori garrantzitsua dela. Zer dan gaitasun digitalak, aipatze ditugu, eta batez ere importantzia, eta hor, kontzientzia nola hartu horretan, bai, batez ere importantena dana, ba, ikasarlo espezifikoetan gaitasun horiek nola diseinatzen diran, eta zer diran, zehazki. Bai, lehen hezkuntzan, bigarren hezkuntzan debeatzen, edo lanbide ziketan. Hirugarren gaian, esan dudan moduan, hor ingurune berriak nola diseinatu proposatzen dugu. Eta hor batez ere, ba, UOKeko esperientzia kontatzen dugu, eta apur bat, ba, UOKeko irakasle batek esate, erakusten du, ba, nola planifikatu behar den, nola bait hezkuntza eredu berri bat. Eta gero enpresa munduan ere, ba, hori nola egiten den, hezkuntza enpresetan ere nolabait atasak, lanak edo eginkizunak aldatzen direnez, gero eta gehiago aldatzen direnez, ba, bueno, hor hezkuntza bat behar da, edo teknologian gero eta garrantzia gehiago badu hezkuntza bat behar da, pues hezkuntza hori, irakaskuntza hori nola ematen dan enpresan. Laugarren irakasgaian, hizkuntzak irakasteko metodologia ezberdinak aurkezte ditugu, nolabait, hasieran, eta gero garrantzia ematen diogu idatzizko testuak prozesatu, edo idatzizko testuak aztertzeko tresnei. Idatziari ematen diogu, eta hori nola ikertu eta ze tresna dauden, erabili. Askotan, hizkuntza munduan, nolabait hizkuntzaren prozesamenduko tresnak behar bada gure erruz, ez daudelako ondo egokituak, baina ez dira erabiltzen eta faltatu egiten. Eta hor garrantzia eta ze aukera daukan horrek eta korpusak erabiltzeak eta evidentzietan oinarrituriko hizkuntzen hizkuntzan irakaskuntzak ze garrantzia duen, pues horretan gogoetatxo bat egin nahi dugu eta horiek erabiltzera animatu. Ez dugu bakarrik idatzizkoa lantzen, ahozkoare lantzen dugu eta ahozkoa molde berrian edo online irakaskuntzan, adibidez eskola bat bideokonferentzia batekin ze estrategia dagoen saiatzen gara saltzen. Eta ze estrategia erabili, nolabait etekin gehiago ateratzeko. Eta gero, ariketa automatikoak zelan egin daitezkeen, zertarako balio duten, hor modu kritiko batean, berrerabili zelan eze beti egiten egon beharrean, zelan berrerabili gauza horiek, eta ze baliabide digital dauden hizkuntzerako eta ze autodiagnostiko proba egin daitezkeen modu automatiko samarrean euskeraz. Eta bosgarren ikasgaian, jendartea eta hizkuntza, teknologien aukerak eta arriskuak aipatze ditugu, eta hor, ze aukera ematen dizkigun, eta horretan nolabait ikatei buruz eta teknologiari buruz beti hitz egiten dugunean badago nolabait mesfidantza puntu bat, kritikotasun puntu bat, bueno, interesa dugu, baina zer gertatzen da, ez da? Eta, bueno, pues, ze arazo barria daude, eta gu ere behar bada ez gaude gauza askotarako prest, eta ere mu zabalegia daukago aurrean, ez da? Ba, bueno, barrizku hoiei, nola aurre egin, hezkuntzan batez ere, eta aurrengan batez ere zentratzen gara. Eta gero ze abantaila dauden, ze praktika ona dauden, eta hori aztertzen dugu, eta eskuartzeak, eta plangintzak nola egin hezkuntzan. Eta gero bai, nola bait, aurrez aurrekoan, ez da bai da bat egiten dugu, nolako hezkuntza nahiko genukeen, Euskal Herrian, eta ze espero dugun, edo ze amesten dugun, denon artean saiatzen gara, nolako zerbait egiten. Bueno, eta amaierako proiektuak egin behar dituzte, batez ere proiektu horiek nahiko genituzke izatea Euskal Komunitateen arazoak eta behar izanak lantzeko, beti, gauza proiektu batzuk oso zehatzak dira, beste batzuk orokorragoa dira, eta batez ere hezkuntzari eta teknologiari dagozkionak. Eta hor dituzue, esate baterako, gure ikasleak bereien proiektua defendatzen, aurtengo edizioan. Bueno, iazko edizioan. Irakasleak, irakasle pila bat gara, dau datu importante bat da, ze honek ekarriko dizkigu metodologian eta
gauza askotan nolabaiteko eraginak harriko digu. 23 irakasle gara, pilo bat, ez da? Parekideak, parekideatasuna badago. Eta esparru akademiko eta jakintza arlo ezberdinetakoak gara. Arituak, ez dakit, hezkuntza formalean eta ez formalean. Irakasleak eta ikertzaileak eta enpresa mundukoak. Bueno, desastre bat. Osa, zer da hau, ez da? Hainbeste irakasle, hainbeste esparru, bain zuzen ere, komunitatean eztabaida hori emateko eta ezberdinen arteko eztabaida hori emateko, pues bueno, ez ditugu eztabaida guztiak landuko, baina bueno, hasiko gara lanean elkarrekin desberdinak. Eta gero hau importante izango da, beste nola kudeatu hau, nola koordinatu hau jakiteko. Eta esparruak, irakasle hauenak oso ezberdinak dira. Filosofia eta hezkuntzakoak, pedagogia, informatika, estadistika, hizkuntzen irakaskuntza, hizkuntza virtuala, enpresako hezkuntza, jendarteko eragiletza, lanbide heziketa, oso mundu ezberdinetatik gatozen jendea gara. Bueno, UEU-ko eredu didaktikoa nola eramaten dugun aurrera. Bueno, badago batzorde akademiko bat, batzorde akademiko horretan nolabait kompetentzia orokorrak eta espezifikoak gainbegiratzen dira, diseinatu dira, arrakasta gehiagoz gauza batzutan, da gutxiagoz beste batzutan, eta gero badago oso figura importantea, eta da irakas gai guztietan koordinatzaile badagoena. Ez dago hau errekonozituta formalki, oda kredito eskazak onartze zaizkio, eta izugarrizko lana egiten du koordinatzaile honek. Eta hau da, klabea, izan ditugun arrakasta, gero aipatuko dizkizuenan arrakasta batzuterako. Irakasgaien diseinua dago bereien arduran, batzorde akademikoaz gain, bereien ardura ere bada irakasgaien diseinua, beraiek arduratzen dira koherentzia emateaz irakasgaiari eta irakaskuntza eredu bateratzeaz. Irakasleek ere parte hartzen dute eta badaude koordinazioan bilerak, baina bueno, nolabait esateko, ba bera dago horren arduran. Eta gero berak ere ikasleen jarraipena egin behar du. Ba, gauza lan asko dira, ezta? Eta gero rekonozimendua, ez dakit, hori nola hori hobetu behar dugu, gero pasatuko naiz hobetu behar ditugun gauza batutara. Bueno, irakasgai guztietan UEU-ko metodologia erabili dugu, saiatu gara, erabiltzen, eta batez ere Abelek deitu duen azken produktu horren arabera moldatu ditugu irakasgaien ekarpen guztiak. Beti irakasgai guztietan eta azpigai guztiak egon dira nolabait begira azken produktu horretara. Zertarako, ba, bi helbururekin. Irakasgai bakoitzari koherentzia ematea, hain dispersatuta dagoen, hainbeste irakasle, hainbeste gai ezberdin, horri nolabait koherentzia eman nahian, eta gero batez ere, ba bueno, produktuari, azken produktuari indarra emateko eta horri balioa emateko. Ez izateko ikasgai simpleetan oinarrituriko metodologia, baizik eta metodologia aktiboekin ikasteko. Nolabait oso simplea da eta ez da egia guztiz, baina irakasgai bat, aste bat online eta ETCS bat. Horrela planteatu dugu eta horrela ematen dugu urte osoan. Badaude ikasgai batzuk, bat eta erdi, bi dituztenak, eta baina bueno, nolabait orokorra hori da. Eta horrek sortuko ditu gero arazo batzuk. Eta horren paraleloan, hau da, egutegian txertatu gabe, proposatu genuen iaz proiektua egitea. Ikaslek proiektu, hau da, etxeko lan gisa, ikaslek egitea. Eta gero, bai, saiatu ginen, modulu guztien bukaeran, nolabait, ba, egutegian ahokatuz edo astebeteko atzedena jartzen. Bueno, horrela, eredu didaktikoa nolabait horrela egin dugu, horrek arazo batzuk ekarri dizkigu, ebaluazioan gauza gutxi izateko, ikaslek ikasgaietan lanak egiten dituzte, bakarka, taldeka, eta horrek badu balio bat, proiektuare egin behar dute, eta asistentzia ere kontatzen da. Asistentzia modu virtualean, zein aurrez aurrekoetara etortzea, eta hor parte hartzea kontutan hartzen da. Graduondoko irakasgai guztiak 0-tik 10-era kontatzen ditugu, baina gero bai egia da berezko tituluetan ematen den kalifikazio oso murritza dela, eta ez gai eta aipamen berezia baino ez dela moten irakasgaietan. Edo nola ere UEU-k ematen du ikasle bakoitzak egin duen
nolabait ziurtagiri akademiko bat ikasgai ezberdinetan lortutako kalifikazioarekin. Bueno, evaluazioaz, Abelek esan du moduan, autoevaluazioa egiten dugu gai ez gai formulak erabiliz, hasieran modulo guztien hasieran badago autoevaluazio bat ikaslek egin behar dutena, eta adibidez, ba, onelako galdera dira. Gai naiz hizkuntza fenomeno bat online erakusteko, bai? Edo online irakasteko onako irizpideak kontutan hartze ditut, eta berei bete behar dituzte. Eta hor konturatzen gara, esate baterako, ba, ikasleak zer dakien. Edo zer nahi duen, ezta? Edo zelan garatzen duen. Eta irakaslean entzat ere oso baliagarri da, zeren eta gero berak ere molda dezake, berak hasieran daukan diskurtsoa, edo behintzat diskurtsoa moldatuko espadu, ekarpen esanguratsuagoak egiten ikasleen lanetara. Eta bukatzean ere, balorazio inkesta bat egiten dugu, ba, jakiteko ba, nola joan dan modulua, eta honelako galderak proposatzen dizkigu. Irakasleek proposatu dizkiguten jarduerak errealitatearekin lotura handia dute, edo eman den erritmoa egokia izan da, metodologiaren arabera suabe hasi eta gogor tartean eta suabe bukatu dugu, horrelako galderak egite ditugu. Bueno, nahasmaz honetan, nolabaiteko salbuespenak edo tarteak utzi behar dizkiegu, malgutasun bat utzi behar diegu ikaslei, eta hori nola egin dugu, modulo bukaeratan aste bat izan dute, nolabait atzeratutako lanak eta entregatzeko, zeharo, ikasleak ere online izaterakoan, ba, bakoitzak badu bere ordutegi, arazo, osasun, eta abarrak, ez da? Orduan, nolabait hori kudeatzeko hori egin dugu. Eta gero graduondokaren bukaeran ere produktuetarako parkatu nolabaiteko tarte bat utzi dugu. Horrek eragiten du irakasleak tarte ezberdinetan aktibo egon beharra eta ez bakarrik beraiei tokatze zaien tarte horretan. Eta hori ere koordinatu behar da. Interesantea zer da? Interesantea hemen da ikasleek aste hauek erabili dituztela esate baterako egingabeko lanak entregatzeko. Naiz eta gainditua izan, modulua edo naiz eta gainditua izan graduondokoa, ikasle batzuk erabili dituzte ba, tarte hauek, ba, gero jasotzeko irakasleen ba, feedbacka edo erantzuna. Emaitzak, nahiko pozik gaude, asebetetzen maila ikasleena oso nahi izan da, egon dira ikasle batzuk nolabait hasieratik edo konforme egon ez direnak, zeharoa dozeste egon ez direnak, eta, bueno, zaituko gara oie kontutan hartzen, eta gero gainditzetaz aneko handia izan da. Hamalautik, hamairu gainditu dute, hori garrantzitsua da, eta gainditu ez duenak edo proiektua faltan izan da, proiektua egin ez duelako. Bueno, garrantzitsua da, gainditzetaza hori, ze badakigu e-learning delakoetan batzutan ikaslea bakarrik sentitzen dela, eta ez du, eta batzutan har dezakeela ba, eduki biltegi moduan Moodle edo online graduondokoa. Eta gurretan neko posi gaude, uste dugulako edo ikasleek esan digutenagatik ba, hori ekidin dugu, saiestu dugu, eta lortu dugu nolabait gauza honen artean ikasleek elkarlana egitea, komunikazio bat egote ikasle eta irakasleen artean, eta hori lortu dugu. Eta hurbiltasuna ere irakasleen artean, eta koordinatzailea beti egon da, ikasleen arazoak, zesortu zaizkigu arazoak, lan bat taldean ezin egitea urrutegi batean ez dakiz zer, eta hori nolabait konpondu beharra edo olakoak. Bueno, ikasleen profila nolako izan da, oso anitza ere, gehienak emakumeak izan dira, 14-13, eta lortu dugun beste lorpen bat izan da, nolabait egin dituzten lan guztiak edo proiektu guztiak izan direla, baliagarriak, gehienak, baliagarriak jendartearen zako. Orduan, badau, guk dugun helburuetako bat, ba bete da, ez, nolabait, ikaslearen zat, beraren zat baliagarri izatea egiten duen lana, baina komunitatearen zat ere baliagarri izatearen lana
bai, arlo formalean eta esformalean. Eta esate baterako, ba, nahi bauzua referentziak hor daude, eta gero testuan ikusiko dituzu eda lanak eta publiko jarriko ditugu. Orduan, non, ba, jarraipena eskolan lanbidean, euren lanbidean, euren eskolan, jarraipena emateko materiala sortu dute, bi lagunek, beste batzuk gaitasun digitalak eskolan eta familian, ba, bueno, zeintzu diren, eta hemen ere nahiko ikerketa polita Nafarroako eskualde bateko ia irakasle, guraso eta ikasleen inkesta, 1980-etik gorako inkestak eta jaso dituzte eta perspektiba polita ikusten da, kompetente digitalak nola izan daitezkeen, eta ikusten duzue, eskolan lanbidean jarraipena duten lanak direla. Batzuk, ba, gonbidatzen zaituztegu irakurtzera oso lan politak direlako. Beste batzuk egin diote nolabait, ekarpen formal bat teknologian euskal jendarteari, plataforma batzuk euskeratzen eta plataforma horiek nola erabili ba, proposatzen. Zabalkunde lana ere egin da, gaur bueno, Moodle-mut honetan bertan egindako lan bat ikasle batek edo gutxi gora aurkeztuko du, ez da? Eta beste lan batzuk ere, ba, beste aldizkari edo egunkari batzutan argitaratu dira nolabait lan hoien laburpenak. Eta gero, bat humanitate digitalak edo hizkuntzaren prozesamenduko tresnak ere aplikatu dituzte ikerketa ezberdinetan, tresna ikerkuntzarako tresna garatuak, moldatzen ari garenak, eta hoiek, ba, bueno, ba, eskidetzan zer eragin duten, edo adibidez hizkuntzen irakaskuntzan eta zuzenketan, edo laburpenak nola egiten diren, ba, ba, bueno, azaldu dizkigute ikasleak. Beste ekarpen bat, uste duguna baliogarri izan daitekena da, e-portfolio kolektiboa, nolabait ikasleen lanak eta jarri ditugu webgune batean, eta, ba, bueno, izan daiteke baliagarria hezkuntza formalerako eta esformalerako. Bueno, hor daude lan batzuk, eta, bueno, baliagarriak izan daitezke jendartearen zat oroar. Bueno, eta arazoak aipatzearen, arazo batzuk aipatuko ditut, ez guztiak, arazo batzuk aipatzearen, bat izango da lankarra. Ikasle berezia dira, lanean dauden ikaslea dira, ordutegitik kanpo ikasten ari den ikaslea dira, eta aste bat, hainbeste irakasle, eta irakasle bakoitza sartzen da bere astean, ba, besterik ez balego mesala, ba, lankarra handia da. Horri gehitzen badiozu gainera, nolabait, paraleloan egiten diren lanak, azken produktua, ikaslea egon behar da, astero-astero, irakasle batekin, gauza batzu lantzen, eta pentsatzen, modulua bukatzerakoan, azken produktua egin behar duela, ba, gogorra da. Eta horrez gain, etzerako lan moduan, proiektua jartzen badiozu, nolabait egutegian jarri gabe, bueno, ba, uste dugu balankarga polita dela. Eta, bueno, ba, ondorio batzuk ekarri dizkigu horrek, eta zeintzu dira, pues, bueno, egutegiak eta epeak gauzak entregatzeko, bueno, atzeratu egin zaizkigula, lan batzuk arindu egin zaizkigula, ez direla nahi genitun sakontasunez landu, eta, bueno, nolabait proiektuari eragin diotela, nolabait irakasgaiak, bueno, salbatu ditugu, baina proiektu batzuk, ba, hor, egaldetu dira. Nola konpondu ditugu? Uztaila ekainean geneukan pentsatuta bukatzea, uztaila habilitatuz, eta, bueno, eta beste gauza batzuk eginez. Eta, karo, hoiek egiteko, ba, bueno, erabaki batzuk hartu ditugu, batez ere proiektuetan ardaztea graduondokoa, ez hainbeste irakasgaietan, baizik eta proiektuan ardaztea, eta hori nolabait egutegian txertatzea, zertarako ikasleen interesetara egoteko eta hor lantzeko. Eta orain ikasgaiek nolabait, ea, ze, eta gitatorren urtean ez gara bilduko, baina ea irakasgaiak ekarpena egiten dioten proiektuari, eta ez soilik produktuari. Hor saiatuko gara diseinua, olako diseinu bat egin dugu. Bueno, beste arazo bat da ikas emaitzen araberako programak saiatu garala egiten, baina gai guztietan ez dugula lortu.
Eta orduan, ba, hori errebisatu behar dugu, aurten bilduko gara, txostenak egingo ditugu, eta ba, horiek bateratzelanak egingo ditugu, gauza ezberdinetan, eta ben ja, nolabaiteko oinarria izan da, ze karo, iaz dena zerotik sortu behar izan genuen, eredu hau aplikatu, eta orain, ba, bueno, oinarri bat daukagu, eta oinarri hortatik aurrera, pues, bueno, saiatuko gara, ba, gauza batzuk eta hobetzen, eta gauza batzuk eta bateratzen. Horrez gain nahi dugu norberaren portfolioa ba, bueno, egin. Iritzi ezberdina ditugu honen inguruan ere eta eztabaidatzen ari gara, baina bueno, animatu gara eta egingo ditugu portfolioak aurtengo ikasturtean eta batez ere, ba, bueno, ohitura hori zabaltzen eta ohitura hori erakusten saiatuko gara. Gero ikasle bakoitzak erabakiko du evidentziak nola jaso, ikasgaien evidentzia, kompetentzia horiek nola lortu dituen, horiek nola jaso, pribatu, publiko, batzutan gauza batzuk erakutsi, beste batzutan beste batzuk erakutsi, berari utziko diogu ikas prozesuaren ba, bueno, ardura guztia edo eta guzaiatuko gara hori bultzatzen. Zertarako hau, ba, norberak bere ikas prozesua planifikatzeko, erabaki batzuk hartzeko eta erakusteko zer egin duen. Eta ba, bukatzeko laburtu esan duguna apur bat eta etorkizunean zer egin nahi dugun. Bueno, lehenengo aldiz da UEuren metodologia hau proposatzen dena iraupen luzeko graduondoko eta goi mailako ikasketa batzuetan. Hor esiketan burutu dugu hori, akatz batzuk erakutsi dizkizuegu. Eta nolabait, UEuko proposamen horri soineko bat jarri diogu, soineko berezi bat, ze erabiltzen zan beste ikastaro batzutan, baina graduondokoetako soinekoa jarri diogu hortan. Eta Abelek esan duen moduan, oso garrantzitsua da UEuk egiten duen lana urtero-urtero, eta hiru urteko epeetan irakasleen gidak eta berristea eta hori, prozesu zikliko bada eta prozesu zikliko horretan, ba, bueno, saiatuko gara egin ditugun akatzak eta konpontzen. Zer egin nahi dugun etorkizunean, ba, bueno, esate baterako utzune bat bada praktikaldiak ez ditugula proposatu, eta bueno, behar bada interesgarria da gurekin kolaboratzen duten eta irakasle batzuk erakunde batzutan daude, hezkuntzako erakunde eta enpresetan, bueno, ba, ikasleek hor egitea praktika batzuk, praktika hitzarmen batzuk, eta hori ja, pues bueno, eztabaida horretan eta jendarterako ekarpen hori, bai, zehatzago izatea eta ba, erakunde batzuen barruan ere babespean egitea. Bueno, nahi dugu gehiago oraindik eta pixka bat ikerlerro batzuk eta lan lerro batzuk gehiago pixka bat zehaztu eta horiek hezkuntza eragileen beharretara gehiago egitu. Orduan, proposamenak baduzue, ba gustora entzungo ditugu zer egin edo zer egin dezakegun eta hori. Eta gero ba, badago asmoa beste graduondoko batzukin eta pues, elkarlana abierazteko eta elkarlan gehiago egiteko, ba, kanpoko erreferentziak eta barrukoak nolabait lantzeko. Da, eskerrik asko, zuen tartea da, galderarik, proposamenik, baduzue, edo kritikarik. Guk ez dakago erantzunik. Dakago erantzunik, galderarik ez da. Inorez da animoko? Venga.